Kaixo, ni Magi naiz eta orain ipuin bat kontatuko dizuet. Espero dut zuei gustatzea. Txakurra eta katua. Baziren behin katu eder bat Misifu deiturikoa, eta txakur polit bat Tobi deiturikoa. Beraien artean, beti borrokatzen ari ziren. Orduan, Misifu eta Tobi esan zuten, joan beharko gara bakoitza bere aldetik familia bat aurkitzera, eta horrela, pozik bizitzea lortuko dugu. Tobi hasi zen ibiltzen kalean gora eta behera, zaborretatik jaten eta kaleko txakur batean bihurtzen. Orduan, kalea garbitzen duen gizon batek txakur gizajoa aurkitu zuen eta txakurtegi batera eraman zuen. Bitartean, egunak joan egunak etorri, Misifu oso triste esan zuen. Ez dut aurkitu niretzat familiari, Tobi falta sentitzen dut. Baina Tobi baino sorte handiagoa izan zuen. Egun batean, beste katu bati jarraitu zion, eta honek arrain merkatu batera eraman zuen. Merkatu honetan, pila bat katu bizi ziren. Beraz, hor aurkitu zuen bere benetako familia. Egun batzuk barru, mutil bat Jon deiturikoa txakurtegira heldu zen. Nahiko zenuke nire etzera etorri nirekin bizitzera? Galdetu zion Jonek txakurrari. Bai! Erantzun zion Tobik oso pozik. Biak, beraien familia aurkituta, bakoitzaren etxean gelditu ziren. Egun batean, Tobiren jabea txakurra kalera pasatzera atera zuen. Eta orduan, Misifu, Tobi ezagutu eta berarengana hurbildu zen. Beraien artean denbora asko egon ziren jolasten. Azkenean, poz-pozik, egun hori ahaztu gabe, beraien etxetara bueltatu ziren.